Irulea eta katu baltza. Alabazan edo ez bazan, entzun dadila naiz irratian. Bazan behin, etxeko andre bat. Etxeko baserriko danak lotara joaten zirenean bera supazterrean gelditzen zan. Antxe, aria egiten, iruten, goruetan esaten da gure herrixen. Eta gau hartan ere hala zegoen gure emakume hau, suaren berotasunean antxe. Aria egiten, iruten. Eta halako batean han zegoela erdi lo, erdi ametxetan etzekien oso ondo. Papatian, tximiniatik katu bat, jetxi zan. Eta katuak buelta bat, eman zuen. Eta bigarren buelta. Eta hirugarren buelta eman zuenean. Emakumeari begiratu eta esan zion. Zer? Etxeko danak lotan eta zu goruetan? Eta hori esan, eta tximiniatik gora. Alde egin zuen, katu baltzak. Eta emazti antxe gelditu zen, etzekila oso ondo esna zegoen ametxetan edo ametxetan zegoen esna edo... Eta oira joateko ordua iritsi zela, pentsatu zuen eta halaxe joan zen. Oira. Kostazitzaion, Kostazitzaion lo hartzia. Eta aurrengo gauian ere berriro gauza bera. Oira joan ziren guztiak eta antxe gelditu zen bera, supazterrian, antxe. Goruetan. Eta gau hartan begiak zabal zituen, pentsa despistatu zanik. Eta halaxe zebilela bapatian. Entzun zuen berriro tximinian bera. Katu baltza bazet horrela. Eta buelta bat emuntzuen bere inguruan. Eta bigarren buelta. Eta hirugarren buelta emuntzuenean katua berari begiratu eta esan zion. Etxeko danak lotan eta zu goruetan. Arnasi gabe gelditu zen gure emakume hau. Eta katua etorri zan bidetik berriro ere tximinean gora joan zan. Eta antxe, zurbil zauela emaztia bere hogera joan zan. Eta antxe sartu zan erropak eta guzti sartu zan hogera. Eta gizonakan emaztia alako zalapartan onduan nabaritu zuan niaz. Eta Jesus, Andra, zer? Deabrua ikusi dozu, o zer da? Ba deabrua espaldin bazan, hortxe gertu ibiliko zan. Eta kontatu zion emaztiak senarrari zer gertatu zitzaion. Tranquila, Andra, zantzion, hau pixer, ni konpondukot. Eta alaxe, hurrengo gauian, senarra emaztiaren erropakin jantzi zan. Jantzi zituen emaztiaren soineko gona eta mantala, atorra ere bai. Eta zapitxo bat buruan jarri, eta antxe gelditu zan senarra, gizona, supazterrian. Hala, itxurak iten, aria egiten asko etzekien gizonak. Eta antxe zegoela papatikan entzun zuen tximiniatik bera bazetorrela norbait. Eta alaxe berriro ere katu baltza. Eman zuen buelta bat. Eta katua begira gelditu zanola. Eta eman zuen bigarren buelta. Eta bibotiak tente zituela eman zuen hirugarren buelta. Eta begira gelditu eta esan zion. Zer? Gizona eta goruetan? Eta orduan gizonak, zer? Katua eta berriketan? Eta burduntzi hartu eta da! Eman zion katuari, antxe joan zen. Sukaldeko leiotik irten zan kanpora katua. Eta esaten daue hurrengo egunean, goiko baserriko Josepa ikusi zutela antxe, merkatuan, erren zijoala.